Arratza leon eta ongietorri gaur ahosa o dauden gaien artean elkar ulertze giroan egin dela EH Bildu eta elkarrekin Podemosen arteko lehena batzarra legebiltzarrean eta Iruñeri ere harreta berezia jarriko diogu asteburuko istiluen ostean eta eztabeda politikoa bizi bizi dagoela hori guztia eta gehiago geroko solasa limaian Ruben eta Iazki orain zuen txanda. Eh, sorkuntza zuzendaria zara, Eh, Mikel zu zara, hmm. eh, ja pasari urte txu batzuk, ba, urte. Bye, bye, bye. Sartute Eh, sartute ez, esperientzia hartuta <laughs> ah, esango dugu. Eh, mik zuen mundu honetan esango dugu, eh, beharrezkoa izango litzateke, eh, be bai berritzen joatie etengabe gauza barriak eskaintzie jendeari, bizi dauteko eta batez be zuen marka hori eh, marka de gauza bizi duena. Ekerten zabiltziena, no? eta batez de, eh, momentu baten, Mikel egizan duela koatzetik ez da entzun birziklatutako eh, erropak erabiltzi eta azken egin kostu bat dauka, horrek, zulein da, paisajien gauze asko edertu eh, batera duez. Eh, mm. Maia eta Mikel, zer eza? zuekin hitz egitea, ha? hasi gara eta hemen binezuek aurre. <laughs> Musika purtsu bete bidertzean atxeden hartu behar dutela iragarri dute, hama sortzi urteko ibilbide ederra izan da, gufanak gara lako dugu hori, eta disko liburu batekin emango diote momentuz e, amaiera abentura honi, hama urteko abenturari esan bezala, zutaz kantatzeko izango da zede eta e, liburua plazaratuko duten lan hori, zedea bitxik eriz beteta eta liburua, Jon Eskizabel lekasatariak idatzei du, eta talaren historia bildu da bertan, Euren musika porzu bat entzego du gutangon badauka gustarrerosi baitago Ja, dantza e, zain gelan iruruk egon gara lako hori buruz e, berbetan, gero sinaduran e, horri buruz itzen digulako e, berak, baina orain ikustu zondo e, bueno, ulertu dela non dignora joko dugun, eta grafikotan ikusiko dugu. Papelekin goaz, batzuk eskatu beharko ditugu, ez da? Bai, bai baina no, laltzaten garen ni nolan txartela ganorazko txartelekin ditzeko. Hemen txai ditugu e, grafikoekin gara, iman alpazen bai, aurretik? Bai, Bai, eta esan dakue, hogeita mal eta hogeita urte bitarteko e, emakumeak ikusiko ditugu hemen ulertu dugunez, e, Europa eta Euskal Herrikoak alderetuko ditugu, zez berrintasun dagoen... E... Bai, ibilbida da nolabait ikusi zagun lehenik gizartea. Eta gizartera edo jendartera jota ikusi e, zera, ez da, hogei, hogei tamala urte, hogei hogeita hogei urte bitarteko emakumeak, ikasketak barmen horiek daudela, ez da? Berezik ikasketa ertaina dutenen proportzioan eta ikasketa batxuak apalagituzten. Eta ba, adibidez aurreratu dugu eskema honekin Alemanian esate baterako zebertatzen den. Ba, Alemanian nabarmena da, planifikazioa izango da noski, baino ikasketa ertainak, eh, bigarren mailako ikasketak eta nolabait ere esan dezagun ba, lanmerkatura... E... Bai. Desorekatua, esango genuke? Desoreka, behintzat, e, agerikoa da, e, gutxin gutxienez, titulazio apaleneko e, zera, sektorea gurean nabarmen e, altuagoa dela. Erref... Diguzu, e, aize alderi dago, dagozkionak, ulertu behar dugulako, e, aldibateriako kontratu gehienak ere horri izango direla. Bai, eta gaur egon egia da aldibateriako kontratuak leku guztietan daudela, baina lanaldi murriztuak. Lanaldi murriztuak, Hori da, bai. Gogoratu, iaz eta bai. saioa guetan bai. aipatzen genuela. Kontu bat, Eh, Iban, ez dakiz ondorio atera, era? Zonalde industrializatu eta lan, ze gertatzen den, bestak bat egingo dugu gaur esklusioa bat ekin zatoz gainera, gaur guretzat sinadurorako. <laughs> bueno, bueno. eh, eta zuen eskualdien ez dela ezberdintasun ematen esate bat Ba, oso kuriosu da, eta poste. eskualdien, ez da? Eskuartien? Zango dugu eskualdien eta eskuartien. Eta zelan, Bai, <laughs> badira ba, irur.